Sagu erneak. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Betidanik, saguak eta katuak ez dira oso ondo moldatu. Saguak beti ibili dira eta beti izaten dira katuaren beldur. Eta gauzak horrela egun batean, etxe bateko saguek erabaki zuten elkartu behar zirela eta hitz egin behar zutela. Asanblada bat egin behar zutela. Eta hantxe elkartu ziren sagu guztiak, hitz egiteko ea zer egingo zuten katuarekin. Eta hasi ziren batek gauza bat esaten zuen, besteak bestea, sekulako eztabaida, orduak eta orduak, ponentziak eta denetarik han eontzian, luze eta luze. Eta orduan haien artean bat, arrosko xamarra, korrika asko iten zuna, gaztaki izenekoak, esan zuen. Lagunok, zuek gehiegi hitz egiten dezu eta hemen behar deuna da, zerbait egin katu honekin, ta danak. Arrazoia duzu, biba gaztaki, haupazu! Eta bai horixe, nik zuek baino hobeto dakit, katu honen berri eta nola ibiltzen den gure atzetikan, zenik beti eskapatzen naiz eta egin behar deguna katu honekin da, zerbait, ekintza zuzena egin behar dugu. Ta danak, bai, haupa gaztaki, behonde izula, bibazu, ta badakizu zer egingo degun? Ta zer egingo dugu? A ber, bakatuari jarriko diogu kriskitina. Ta danak, kriskitina? Ta bai, hola katua gerturatzen denean, entzun egingo dugu eta ospa egingo dugu. Haupa gaztaki, bibazu, bai horixe, herriak maite zaitu, haupa gaztaki. Ta hantxe, saguen artean, bazen, sagu bat, hola, xarraia, makuluakin ibiltzen zen eta esan zien. Lagunok, oso ideia ona izan du gaztakik. Baina orain, erabaki beharko dugu, nork jartzen dion kriskitina katuari. Ta orduan hasi zien, bueno, eske nik hemen pixkat mina dakat, eta eske nahi tensioa jetxiten zait, eta eske nik hola ibiltzeko, eta ni beldurra handia ematen dit, eta nik ezin dut, eta guztiak gaztakiri begiratu zioten, eta ez, nik ezin dut. Eta hola gertatu zen. Ideia oso ona izan zutela, baina inork ez ziola kriskitina jarri katuari. Eta horregatik, orduz geroztik, segitzen dute katuek saguen atzetik korrika. Egia ala gezurra, begi bien artean, sudurra.